Kaixo kongi etorri zemuzeate hemen gaituzue berriz ere. Pasio zupe. Kanala, Twitch, YouTube, PeerTube, hemen gea. Ze martxa? Bueno, gaurkon beste saio bat, Soma. Hirugarrena eta baldurre, pasatzeko prest. Bueno, konprobatzen nahi zidatana martxan daun, betiko moun, Twitchen, gozo, zuzenekoa, eta... volumena. Bai, baina... Arrokari handirik gabe volumena, Aurrekone erdi bajo hontzan... joko sonio oso altu da. Ajuste txeo bat ingo nuke bara. Baina mendikan oso lehtu ez. Bale, ingo dauna da... desktop audio jetxe pixkat. Txak. Puntxa bat, ez du asko behar, baina... Hola, ni lasaiago, no? Eta bueno, ba... nun utzien duen joku zoroa gaurrekon. Ba, pasarte berri bat iritsi nintzen, ura, pixkat Bioshock, Urazpin daola gure zentral hori, ozain no daitu, gure... Simon Anezka geltoki baten bila ari da. Lambdara eramateko, eta han Katherinek esan zion bere zain egongo zela. Zer da Anezka? Hori... zuzenketatan jarri behar dugu. Anezka, inbestia duen behar zer den, seguru asko ondo dago, baina nola ez dakiten zer den, ba... sortzeit... inseguridadea, zitalko nitzulpen honekin. Pentsatzen ondo dola, baina zer da Anezka? Anezka geltoki baten bila ari da. Ez que aurreko nea azaldu zan, Zer hostia Anezka launok? Norbait baldak, Zain jakin guinero ez da eta bendik. Nundo jendea? Brometan nahi naiz. Baina kaso YouTubeen eta PeerTubeen, etorkizunen ikusten norbaiteko, ba, zer den Anezka, eta, bueno, nik beratuko diztegin. Txoak eiak utzi. Tasio, venga. Bueno, gaur saio serio aitea gatoz. Txaldeko zazpik eta berroita bi, uste nongo izago zala. Baina, bueno, ez dago presai gaur, da, benga. Ba... eske Urazpin gaude, hasieran genden Urazpiko tubo baten, o aterpe baten, gure zentrala Urazpin zeola eta bar, baina hemen ja eski gura dago. Eta Simonek arnaz hartze guretan, hau dana ametxo da, nire ustez. Harri eta harri esati zuela, bonok. Eske Simon zeola guretan, iepa... Eta zeatik ezin du gora kajun. Simon, gora ojo nahi, zaldakik ikerin. Eske zei da guretan oinez, hau ametxo da. Kaitz zarraga handia, ongitorri, gaurko zuzene konta. Eta bueno, hemen abil, ekaitz, Soma asuntokin, ba, irutzaitan ametxo badala, zemen uretan gabiltzo oinez, eta ez du igeriten normal uretan, ez da buzeatzen nahi, arna sartzeu oinez dabil, nik uste eta amets muko badala dana, bueno, amets bat, ze dauke, garuneko arazo gozke. Por cierto, ekaitz, zuretzako galdera bauket. Zuzeneko hasi aurreko zuzenekoan apuntau nituen itzulpena katxak behitzen nahi nintzen, eta gauza bat dauz egitena zer da, ingelesez do. Kontua da. Euskeraz azaltzezan. Badakit, zuk aukera gehiago dituzula bizirik irauteko. Baina, guk ikuspegi hobeak ditugu. Nire itzait hori gaizki daula, baina ez dakit oso ondo zezan nahi duen, eta ingelesez jartzezun, but we have the better view. The better view. Itzultzaileak esateit, baina guk ikuspegi hobea dugu. Zubak horrek zesan nahi duen? We have the better view. Pentsatzen. We have the better view. Bakitzuk, aukera gehiago dituzula bizirik irauteko, but we have the better view. Ez dut oso ondo ulertzen zesan nahi duen? Ez dakigu kontestua oso ondo, horren jenden grabazioak eta olaziala ustet. Iraganeko la hautsak eta entzuteianak eta... Garzuk nola ulertzazun hori, ingelesa manejatzezula.
Jon Liz, ongi etorri aspaldiko, zemuz geha. Asteburua Sorian pasatzen duzunean, eta oso ondo pasatzen baduzu, nolakoa izan da asteburua? Oso ondo pasatzu, orduan oso ondoria... Ez dakit nondik zoazen Jon Liz. Biuk gauza asko esan nahi ditu. Soriagarria! Ona, Jon Liz aspaldiko, zemuz bizigea. Ondo? Ekaitz hor dabil, Galdera zaila indiot. Jon Liz, ez dakizuk inglesa zemuz dakizun. Nagitu itzulpenak nahi geha eta berriz errepikatukoet. Badakitzuk aukera gehiago dituzula bizirik irauteko. But we have the better view. Badakitzuk aukera gehiago dituzula bizirik irauteko. But we have the better view. We have the better view. Horrek zesan nahi du. Guk ikuspegi hobea dugu, esateigu itzultzaileek. Bueno, azteko gaizki zen, guk ikuspegi hobeak ditugu, nik ustatu gaizki daula. Ikuspegi hobea dugu, biuk hasi horretan uste dut prebizion edo horrelako zoz esan nahi duela. Guk aurre ikuspen hobea dugu. Edo aurre ikuspen hobeak ditugu. Holako zerbait da igual. Horre kaitzek jarri gulako prebizion esatet, Bai, nik hoi pentsau dut momentun baten, gero astu nintzen, baina aurre ikuspen pentsau dut, bai. Bueno, aurre ikuspen jarriko dut eta zitali proposamen hori ingo jot eta ia beak ze jartzen, azkenen beak erabakiko. Eskarrik asko. Eskarrik asko. Bueno, hemen nabil galduta, Hemen ura dao, bueno, ez dakite aurreko zuzeneko usatzen zinatela egon, akaitz pixka eta kaso. Baina, bueno, gure protagonista, azidente bat izan zon. Merriam-Websterren arabera, the foreseeable future. Foreseeable future. Hori da bosgarren azepzioa. Zer da foreseeable? Hori ez, prevision, aurreikuspena. Vale. Bai, edo guk etorkizunerako aurreikuspen hobea dugu. Edo etorkizunerako aurreikuspen hobeak ditugu, olako zuze. Vale. Eskarrik asko. Gaitz. Foreseeable, aurreikusi daitekena. Ona, banekin ekaitze galdetuta soziatako gendula. A ber, ze hostia, ez zitatela inoa jun? Ze arraio, lagunok? Foresee, aurreikusi. Gara. Ez dit ezartako aukeraik ematen noain? Hemen. Basan zeo zehor. Jak. Bai, nun? Hor heltzeko... Hemen. Pa, Simon. Simonoen neopreno muko batekin dago. Zer da, Jaun Andreok. Ufa. Eske, bainurazpen gaude, hau. Zertara datorra hau, joku. Lambda, find the shuttle to Lambda. Lambda, aurkitu aneska bat Lambda aldera. Ze hostia da aneska bat? Ez da gitondu da, no ez?
Uste, bakik izango anezka bat zer den jakin gabe. Dios. Barkatu jazue, lagunok jarriko dugu pantalla ikusgai. Eta hemen anezka. Nun da Eluiar. Anezka. Anezka. Lanzadera. Lanzadera. Bueno. Vale. Jar dezagun. Hostia, txirriporro total. Anezka. Lanzadera. Vale, ba, anezka bat topatu behar dugu. Enaiz enteatzen, joku honekin galduta nabil, Ez que oso raroa, Oso raroa historia. Zain, zeatik nagon urazpin, nire kaixo estainu, ongietorri, zeluzgea estainu. Zeatik nagon noan urazpin, ba, ni pentsatzet hori, ba, Simonek izan zuen istripua, eta gero... Zelan pasatu zenuten, hau paider, kaixo! Ba, earki pasagoen duen, izan ikusen zuleo kenginan Ekaitz, Eider eta Zitalekin egun bazkaltzen. Hemen hilargi, gabon denei, kaixo! Ez dut ondo ikusten txata. Dio, baina badeu. Vale, listo. Tetris jolastu hurrengoan, 2 joku arraro jarraian. Bai, da. Kaixo guapa hilargi, Gabon Eider hilargi, Ekaitza, Estainu, eta Jon Liz, Gabon danoi. Gabon danok danoi. Edo, bueno, atxaldeon, ja gaua da, bueno, bai. Ba, zertaz eginen, ba, izane Bilbon izan ginen iganden eta Eider Gorro, Ekaitza eta Zitalekin elkartu ginen bazkaltzeko. Hilargi, Doble Mauler eta Irurok joan ginen, hoi hartzundik eta gero, ba, Gipuzkoarrok, zera izan ginen. Miguel Nogeran emanaldi ikusten. Eta horretik, ba, earki pasagon dula, eta earra izan zen emanaldie, eta gero, ba, hori, behandu iritsi ginen etxean, baina guztua, eta egun bikaina izan zen. Euskarrik asko zuei, adizkideok. Txaldeko bosteretatik gaua da, bai, hala da. Bueno, basaten egin nintzen, soman pixka galduta nago, hauen bapaten eskolak galduta nago, urazpin, nazea, eta nik uste dana amets badala, amets gaiztoa da, Simon nahiko ero dabil, estripu bat izan zuen, da buruan golpe hartu zuen, da gero hori, ba... Bai, hala izan da, bai. Eta hori, hori, estena raro daude, bapaten, klinika hortan ginean, beste ikasle susmagarri horiek ez dakitze tratamendu inbertziguen, eta hori, bapaten, makina bateak konektatu zuenen zea, Simon, baten 2 pound, eta azaldu ginean, hori, beldurrezko leku baten, beste olako zentral teknologiko raro baten, kriston monstro mekaniko batzuk, ze pasau da, ze ordu da, ze egun da, ze urte da, pixatola. Eta guain bapaten urazpin gaude, zetik hartze gornaz urazpin, ez da jakiteik, orduan oso raro bihurtzen nahi da. Jesus, Simon gizajua. Ondo ikustezu ez da? Ez dago iluna? Ikustetan du daula. Nik argi ikusteten ere pantailan OBS-ko emisioko kontrolatzaile baino. Txatzat ikustezuela. Berez ilunskoa ez dena hau eta... Hemen argi ikusteia. Eta hor vigilante muko batzeon argikin, pentsatzat hori ekidin inberko. Ze esaten du Simonek? Haupa norbait, ongi etorri. Gabon daizula. Simonek ez du zer esaten, urazpin da arna sartzeu eta lasai asko dabil. Igual oxigenoekin gaude, baina ez dakit. Eski bapaten izan zen ureta juteare. Norbait gorri. Norbait berde.
A ver, zer dugu hemen? Come in, Theta. You better answer me, Strasky. Come on! Amy, where are you? The fields. I had to leave. Is Carl with you? It all went to hell. Hold on. You got the power automated, right? The plant is safe? We need the power to keep the sites running. Zakazarra. Oh, fuck the power! Fuck you, Strasky! The machines killed Carl. Oh, shit. All right, calm down. It'll be okay. Can you get back to Theta? Yeah. I think so. I'll head for the shuttle, the Aux. Good luck, Amy. Rooting for you. Apuntatzen. Gaizki egin dudala esaten ditua. Apuntatzen nahitu naiz, landarea segurua da, jarri du. Claro, landarea, gaizki, da, planta. Planta, ez dakit solairua dan, edo dan... Ez dakit nola esan. La planta... Bueno, apuntatzen gut eta... Eta berriz entzun behar dut, apuntatzen nahitu naiz, oinekoa. Apuntatzen nahitu naiz, da, Come in, Theta. You better answer me, Strasky. Come on! Amy, where are you? The fields. I had to leave. Is Carl with you? It all went to hell. Hold on. You got the power automated, right? The plant is safe? We need the power to keep the sites running. Oh, fuck the power! Fuck you, Strasky! The machines killed Carl. Oh, shit. All right, calm down. It'll be okay. Can you get back to Theta? Yeah. I think so. I'll head for the shuttle, the Aux. Good luck, Amy. Rooting for you. Planta estruktura. Planta nuklearra bezala, bai, nik hori neuken buru, baina ez nekin nola esan. Ez nekin oso nola esan, gero hobeto biratuko templaken. Beste zerbait arraro ere somatu baina... Ez que, karo, gauza batzuk, nola jokoa behar raroa dan. Ez dakit, itzulpena fallatu duen, o esateuna originalen jarraroa dan, en fin. Ze hostietan gaude durazpien? Eraikin oinplanoa, planta. Beraz, euskaraz planta esatea, ez? Planta nuklearra. Euskaraz planta da orduan, ez? Vale. Eskarrik asko, norbait. Instalazio fabrika, baina bai, planta hobeto. Ez nuen esango euskaraz planta zenik. Galtzen ari naiz, hiltzen ari naiz. Hemen inguruan gelek egon behar dute. Bueno... How do you get so thirsty? Fucking... Who is that? Why are you making me do this? Epa, baiztua da! Hala! Galtzen ari naiz, baina itxotzen ez? Egarria... Ilargi, autobusak bihar eta berandu. Autobuses mañana y tarde, porque eso no. A ver, zer du vigilante raro honek? Baduzu soberan pixka bat? Zer nahi duzu? Ez izan berekoia. Bat, horrela. Ez da nire errua horrela gotea. Bat, horrela atzetik. Nagurtu ez. Emadazu! Badakit hortza dela entzuten ari natzaizu. Hostia. Galtzen inez, baina ditutzen ez, zertan dabil nire auzoko hijituaren modura? Egarri izate aldu ereke?
Eromena, Eromena armailetan. Ez dakit noa jun, ez dut ulertzen. Hemen ez dago eskalatzeik, Beste bidea da hartu horkoet. Hor bidea bukatze zan. Igual, txon, hemen gainetik igual. Hemen gainetik, akaso. Ez ba. Ez dut usten plataformeatu inberdanik, Ez. Hain kontuz. Eskutatu egin duzue. Vale, hor dago distraituta. Hora senkot. Hemen itxi naute. Hemendik etorri naiz. Handik etorri naiz igual, hemen gora joan beharkoa. Edo, joan ja pixka galduta nago, Hemen eo naiz. Vale, hemendik etorri naiz. Hau ikusi dugu. Orduan hor azkerreta izango egual. Zein da historioa? Estainu! Oain kontatuko izut estainu. Hemen bidea aurkitzetenen kontatuko izut historioa. Ostia, hau etzan bide bat, nik ze, espejismo bat eukietor. Horre bidea zeolakon. Bueno, galduta, Tasio, galduta! Me cago en Dios. Oso galduta, Tasio. Zer de... Odol pixka bat ateratzen utzi behar dut. Nora joan da mundu guztia? Sufritzen nahi da gizajoa, Arrain plantak egiten dabiltazio. Ez dut historia jakingo gaur. Bai, jakingo. Bueno, historia nik dakitena. Ez da asko, Hirugarren zuzeneko dau, eta handik ez dugu gauza handik ulertu, baina, bueno, dauzkegun datuk eman guzkizeu. Estaino. Ze hostia! Nundi da? Nundik da? Beko, hauen dio. Galduta Tasio zeharo, Bueno, estaino. Historia da. Hasi ginen jokua piztu gendun. Eta kontua da, Simonek, gure protagonistak, beraz nik momentu honetan, eta zuek, istripu bat izan zuen Simonek eta... Zergatik eskutatzen zara? Habera mendian. Habera mendik bide bat zeon normal hortxe biztan eta ez daten ikusi. Edo hasierako lekura bueltatzen ez berriz. Me cago en Dios. Bai, hemen ez da hola bide gehiago. Zeleko berria da. Joder. Upsilon. Ez gehiago hemen. Bai, estaino. Oain segimuk kontatzen. Bueno, Simonek istripoa izan zuen, beren eskalaguna... Ez du zait izena, baina... Hil jintzan. Istripo hortan. Eta Simonek, garuneko lesiok izan zituen. Orduan, juntzan behikoana, edo ez dakit behikoana juntzan, edo direktamente, jarri zaien kontaktun, gazte panoli batzukin, ikerketa diten aiziala, eta hola ez dakitzen negoziete montatzen aizian, pixkat susmagarria behien movida, aurrerapenak, garuneko teknologia berriekin, garuna sendatzeko, eta ez dakizeta bakizan. Eta klinika raro batea juntzian, hola, berdia ondo nautazion edifizio bat zala, utxik zeon, utzi dintzion beste enpresa batek, ez dakizeta bakizan. Enpresa batek inbertitu dintzun, behien proiektuan gan, da hola. Eta Simonek, aizean probak iten daula, kontraste bat hartu genuen, ean, da gero
eskaner muko bat iteko. Eta hori, makina baten sartu zuen, gazte panfilo batzukin, hori da. Makina batea konektatu zuenen, hortzi honen meiku muko horrekin eo, makinan zeat konexioa eta derrente eta bapaten beste leku baten da beste garai baten baleo bezala esnauzan. Eta esnauzan, hola, planta terrorifiko baten hola, makina monstro muko batzun ingurun, makina monstro horiek sufritzen aizian, da pentsatzen zuen pertsonak ziala, dana oso raro, garuneko arazotatik etorritako amesgaizto raro baten bezala esnauzan Simon. Eta gero, ja naiz batzen nola, baina hor pixkat aurreatu gendun, leku batetik bestea juten, atek ireki, ez dakize, bakize, ahots batzuk entzuteia baita, arazo batzuk ondia planta boitan, jun leku batetik bestea, planta, ahots batzuk entzute ditu, momentu baten kontaktatu du gaurko langile batzuk indola, katastrofe mukoa dago, ez da ulertzen ze pasatzean. Eta bapaten urazpin gaudela. Oain, planta muko hortan, atea ginen ze batea, eta oain urazpin gaude. Eta ez dakik uzatik arnaz urazpin hartzen. Ez dakit oxigena auken, oze? Nola ez da ikusten Simon? Odana metxe badan, da urazpin arnaz hartzen. Ez dakitela, lagunok, ez dakitela. Eta hola, hoxe da, ez da nio, zer eritzazu. Azte bali manaiz kontatzen historia zertaz de joan, ez dut aurreatzen. Open eman diot, ez dut zerren. Alperrek. Ez da ireki, ala? Shuttle Station YP. Trena. Aha, desafio total orduan. Hostia, desafio total... Aztu, nintzai desafio totaleko historia nola zen. Hautzen naiz pelikulataz. Txikitan kristona zen. Historia ere ez da, ametxo bat zen, eo? Ez que, nego. Aztu nintzai. Askotan ikusen hona, espaldi. Bai, hoi da, gaitza. Hiru titi dauzken eskana. Irudi impactantea. Guapo zen pelikula hori ez, bere garaien mentzat la hostia zen. Ez dakit hori ikusita. Ezin alda aurrea joan. Simon? Hemen zea jarri, Pasago ezin dan pareta ikuste zeina? Ezintzan hainbeste eskala, edo? Mendik bai? Ze? Simon? Ai, deskansa ben berdet, Nekatzen inen. Makina batean sartzen dute eta akatsa ematen du, eta gero egia edo gezurra den. Jertxe bat gutxi gukino beto. Auto bileko naiz. Ikaren jendet, ez dakit ikuste zuen, Bai, ikuste zuen. Magon txabela bote jendet. Alde zuen magia pixkat. Zentra gaite zentazio. Ez que Perua, Pero! Haure fuera. Asmatze ote deu. Asmatze ote deu. Hemen, horkora jun beharko nuke, nire ustez, baina ez ezin dut pasa. Hor pixkat traketx, jokua. Nik uste torra ezin dela jun, baina pixkat gaizki egin duela. Kamiseta ere, sofokatzen hasi zatu zonaldek.
Norbait gehi bat. Ba... Me caben Dios! Bai, sofokatzen hasi nahi da, zonaldi batik da, Urazpin, ez deula asmatzen aurra juten... Me caben Dios! Espero ez zitale etortzea pistak ematea, ze... Hor botoi honi emateu da ez du zerriten. Eta... igual hauken duen berko litzake, ez? Ez dauke heltzeko gehiago. Interaktuatzeko gehiago. Botoi bakarrik da eta... Vale. Uste nun beste botoi bat zeola baina. Joder! Txon, hor zerbait da. Arriba, Pentsa bet emateko zuzala, baina ez. Hangoian daukegu zaindaria. Horrekin kontu zoier izango da. Bueno, igual zai, dakatu nazala eta berriz horra zelduko naz. Hemen esploratu berriz, hor ze raio. Hemen eskilera gaude. Ezin da igo. Hostia, uretako zonaldek beti gaizki, bideojokutan. Ez da asko antzematen uretako gala, bakarrik pixkate hori. Muitze zela, pixkat uretan bezala, baina... Beti. Upsilon... Bueno... Beste gabe etzan hortik. Zermendik zen. Osa, nina bilego pixka despistu. Argi eta garbi nina bilego despistu. Nola ez da ikusten urrutiare eta oina hundikoa zonaldea. Handik etorri naiz. Heldu ba. Vale. Hostia, Kaixo, lagundu nazazu. Claro, txokendu harria lehenengo. En el mar no le entro porque hay rocas. Sí. Venga, segi. Ez dakit nehatzetik datorren, edo nini joan bere aurretik. Venga, txiki, guazen. Odol beltza. Ez dago nora joan. Hainbeste faltan botatzen ditut. Ez daukat nora joan. Hori baletzen oso ondo, hainbeste faltan botatzen ditut. Odol pixka bat ateratzen utzi behar dut. Ez
zakit ikuste zuen, irudin olako errore batzu bezala daude hola. Eta botoira junea zerbait konpontzeko gai den. Eskarrik asko ez daño. Zuko esan dako ingot. Azkenean zure kontzientziak hartu zaitu. Hostia. Ez zan hemendik, ez handik zen motoia. Ufa. Oso galduta Tasio, oso. A ver, kontuz... Nola iritsi naiz nire ona? Kontuz honekin. Ikuste dizu irudin errorek bezala daudela? Gustet joku haula dala. Eta ez dala nire ordenadorena. Nahiko garbi auketola dala. Ze jokuko auke rollo hori, ba hori, error, brain damage, pixkat hori transmititzeu. Eta nik usten nahi teindako dala, baina karo. Holako ordenadore batekin, ba hori ere zalantzak. Hori zalantzak sortarazte ditu eta... Ostia, motoia! Etzan hemen! Agian zure bideak dira meta horrekoak. Nire burmuina. Joder, Ez zeula bate asmatzen. Bi joko jolastu dituzu jarraian efektu hori erabiltzen dutenak. Egi da, eske joku normalik ez dut egu ditzuliko? Ibaioz da zitalko? Mendik bai ez dala, handik hasierako lekura goaz. Nik uste. Hasierako lekura goazela hemen ez dula ez erringo gure adiskide honek. Bueno, komprobat inberaz, ezke oso galduta nago, orduan, bazter guztietak jumura auket. Komprobatzea, ber ze arraio. Hemen motoia. Hemen txan. Eta traste, xintzak zuzen. Torri! Laneako gogo hondik, Dios. Hostia, honea itzulita igual. Nezo zein goteu. Hona hontu pixkatin goteu hemen. Venga, imaz eze. Imaz eze. Hemen uste ez duena zer egingo. Dirudien ez rumba bat aurkitu duzu. Hoxe, besteik ez. Ez dakit linterna bezala funtzionatzen da listo edo...
esplorazio pixkat. Hemen saiatu gaia, ez da zeretan. Ez. Ez daukela borondateik. Vale. Ezkerraldetik joango naiz. Ea ze pasatzen. Hemen egon algea. Hemen egon gabe ginean. Zeppelin, zeu segartzen. Pasatze algea, hau baldar, Zeppelin Transport Ni oso loko nabil edo lekua pixkat eraldatu ditea pasatze gehan ero. Ez da hori flipadan dio da ez. Ni naiz situatzen ez dana. Bale, hortikan ja beste aldeagoa azta, hemen behiratu ia zerbait daun esploratu ez dauna alde honetan. Ez dut uste, baina Egon geha, han Zeppelina dago eta hemen beste gabe hasierako lekoa. Bale, bagoazen orain aurrea. Joku hau dala, behin ikusi nola analisi baten, o beldurazko joku honenak, edo lako zean baten. Ikusi joku bat zeukela, nik ez nekin existitzen zala eta enaiz goatzen izenataz, baina da hola oski raro bat ematen efektu bada, eta nik uste eta sopa zala. Ikusiko dugu, horrelako ikertatzen etorkizenan. Igual besten bat zan, Ez igual eskorn egin naztuet. Skorn hori uzet Xboxen daola, dena horrenengo baita, baina PlayStationen ez daola alegia. Eta joku hortan dago tipo, eskua ikustezu, eta eskundana puntitoko daudela, puntu pila, tak. Oleko lako oski raro bat emateu. Strasky. Amy, where are you? The fields. I had to leave. Is Carl with you? It all went to hell. Hold on. You got the power automated, right? The plant is safe? We need the power to keep the sites running. Oh, fuck the power! Fuck you, Strasky! The machines killed Carl. Oh, shit. All right, calm down. It'll be okay. Can you get back to Theta? Yeah. I think so. I'll head for the shuttle, the Aux. Good luck, Amy. Rooting for you. Vale, anezkara jun behar dugu. Zuloana nola esan duzu? Da, eski ez dakit, da tipo... Ez dakit zer fobia, holako zerbait da. Da, ikustazu adibidez esku bat, joku hortan hori erabiltzeko, bazaltzea esku bat, eta eskuk dana puntutxoko dauzkeola, puntutxo pila, dana pa. Eta horrek emategu holako fobia, otzikara raro bat duzela. Nik enun ezautzen, joku. Tripofobia, oida, tripofobia. Bai, ez dakit ondo esplikau beten, nik ulertu nuna izan. Nik hori existitzen zala ez nekin oen dela gutxeak. Eta hori argazkik eta hola ikusi nitun, da, zen, hostia, zer dago. Bueno, anezkara joan behar dugu, lanzadera. Eta hori nun dago. Bazen eskututik, xikak.
Baina ez zan hau, ez zan soma, Uzet Scorn zala, hori erabiltzen. Joko hori interesatzea baita, baina... nahiko generazio berrikoa eta... ordenadore honek ez dut uste ondo manejatuko unik. Eta hori, Xbox, berko nuke, Xbox bat noiz batek itzolin bat. Batuko dut. Baina eta Sony erra naiz, baina... Barkatu Xbox, Ixa kutxa. Ixa zerrendako Ixa kutxa. Argazkiak ikusi eta kontutu zinean zurire otzikara ematen zizula. Bai, baina ez zan otzikara, eske... Zeba, ez dakit nola esan, ez dakit nola esplikau, sentsazio raroa. Otzikara, ez dakit nola ditu. Tripofobia da. Baina hori, ez da ere oski... zaila definitzeko. Sentsazio oso raro bat emateko gai. Seguro joan behar zen tokiak kriston kartela dula argiztatua eta guk ikusiaz. Joan behar dute anezkara, lanzadera. Eske... enaiz elanteatzen, bale, hemen egon naiz. Hori ikusi dugu zulatzaile hori. Igual hau da? Joder, eske, asmatzen dugu. Nila leku guztetan bueltak ebile naiz, zerbait ez derrepatu edo... gure dron moskito tontonek ez du zerriten? Eta ez gabiltza leko handi baten, bakarrikan hori urruti ez da ikusten, dana antzekoa ere izan donteatzen. Bai, seguru txorakeri badala, jokua baina arte erreza. Ez dago, kriston esplorazio rarokin beharrik, baina... ez deula aurkitzen, ez deula asmatzen lagunok. Niko iturokot beti iskinetatik juteko. Horrena ezkerretan joa, eta buelta oso ematet iskinetik da gero juten naiz erdia. Olako eremu tridimensionaletan. Orduan bai, erdine ongoa zeurozko, erdi parten. Upsilon, hau ikusi dugu. Baina... ez da ondo antzematen zerrekun interaktuatzeko aukera zerrek ez. Zerbait ez ga ikusten nahi. Hauzen hartu pixkat, di komunaren joa eta jertxea jantzin beretuen, lehen beroa baina utza, kontxeratuk lagunok. Ez jun, inoa, bestela jata.
Ze esate jazue lagunok? Estiratzeko beharra gauko pixkat. Bueno. Ez deula asmatz, zer utziz? Ordu edo, makit tonto nahi den hor bueltaka. Ezagit, egun txarra oketen gaur, o joku dun pasarte txarra, o... Bakiza zein goeten? Elkarrezketakoak dorraren bat aipatu duten lehen. Bakiza zein goeten pixkat aldatzeko mandokin hasiko naiz jokatzen. Tekla bat asiagoak egin desero sonago, onar dezagun lehen bailan. Eta mando hartukoet eta... Bai, dabil mandoak egin. Guazen lagunok. Vale, dorreren bat aipatu dute. Daukegu, anezka eta dorrea. Orduan. Korrika azkariteko elebia da. Dorrea hori izangoa. Hori izangoa dorrea. Gora behiratzen hasi behar dela, ezta? Ia hemen zerbait egin zeak. Gure moniote honek ergeltxa emarra da, musika, variazio musikal moduko bat egon da, eta zerbait izan nahiko guakaso. Dorrea, igual, hau da, hemen egon behar eta gure hartaburuak zuzein behar du. Ikaragarri galduta, Tasio, ikaragarri. Hau... Ez deula asmatzen. Musika aldatu da, bai. Nora ezean, era bat, Tasio. Gida begiratzeko zorian. Ez da hostilik ikusten. Hala da, nik gutxi ikusten eta zuek gutxigoz. Nik pixka brillo gehiagoet pantailan. Baina bakit emision pixka ilunago. A ber, honei, bakit, hau... Honei kontra ingo dut pixka bat, eta ia gure moniotiak zerbait diteun. Defendatzen gaitu, neo... Ez. Bueno, iesitea erreza da bintzat. Hostia. Bueno, bintzat mandokin asko zobetu nabil, eroso nabil, Berriz entzungo dugu, enegarren aldiz elkarrizketa hori. Uste zerbait imertzula, baina... Keba. Come in, Theta. You better answer me, Strasky. Come on! Amy, where are you? The fields. I had to leave. Is Carl with you? It all went to hell. Hold on. You got the power automated, right? The plant is safe? We need the power to keep the sites running. Oh, fuck the power! Fuck you, Strasky!
The machines killed Carl. Oh, shit. All right, calm down. It'll be okay. Can you get back to Theta? Yeah, I think so. I'll head for the shuttle, the Aux. Good luck, Amy. Rooting for you. Ez du fuck the tower esaten. Eta ez da azaltzen hori itzulpenen. Azaltzea ez dakit, beste gauza bat. Ostia, Mesedez, inglesez ulertze zuenok entzutza zuen ondo. Eta ia pista matateatzea zuen hemen. Come in, Theta. You better answer me, Strasky. Come on! Amy, where are you? The fields. I had to leave. Is Carl with you? It all went to hell. Hold on. You got the power automated, right? The plant is safe? We need the power to keep the sites running. Oh, fuck the power! Fuck you, Strasky! The machines killed Carl. Energiari aurre egitera. All right, calm down. It'll be okay. Can you get back to Theta? Yeah, I think so. I'll head for the shuttle, the Aux. Good luck, Amy. Rooting for you. Energia berraktibatu. Behar duzu, emakume horrek ez zuelako aktibatu edo, dio norbaitek. Energiari aurre egitera, hori gaizki dago fijo, ez? Hasieratik pentsatu dut gaizki zeola, baina nola ez dakiten ze hostia esaten nahi da. Hori zitalko apuntatengo jot, beak behitzeko zer da. Energiari aurre egitea, pikutara dorrea. Bai, ez da? Nik hori benetan dio, que le jodan a la torre, bai? Nik hori ulertzen, un fuck the tower. Energiari aurre egitea, pikutara dorrea. Vale. Orduan, oso ondo, itzulpena hobetu dugu, baina netzako ez dago soluzioik, ezta? Ez duan dorrearekin txortan egin. Mira, bai. Ze kristo, baina ze dorre. Baina dorrearen eta gero zer dio? Berriz jarri behar dut. Bai, joala energia berrez hartzera, edo holako zoze. Zeo zein berdala. Gora behiratuko etia torre bat, ez duten ikusi edo. Joder, ez da, bestaldeak aizan behar du, hau hasierako lekoa. Hemen ja ibili, bultaka. Jode. Hamez gaiztoa, urazpian, Zeppelin Transport. Hau ez da torre bat. Zeppelinan aparkaleku bat emateu, ez? Zeppelin geltoki bat. Arrantzan ingo dugu pixkat. Ez zait argi geratu energia behar den dorrerako edo dorrean aktibatzen den energia. Nik uste nunbaitea junda botoi bat egon bertzaiola o zerbaitekin interakzio bat eukli behar dela, baina ez deula, esmatzen. Eta nik uste gurekin datorren torron hori linterna bezala akarri funtzionatzen zeula, Ez dakit zerbait ingon, igual gero zerbait ditegu momentu hori izteanen, baina oengoz oso galta gare. Nahi zuen berri zentzun? Azkenengo aldi zentzungo dugu? Venga. Come in, Theta. You better answer me, Strasky. Come on! Amy, where are you? The fields. I had to Iraganeko leave. elkarrezketa bada, It all went to hell. Hold on. You got the power automated, right? The plant is safe? We need the power to keep the sites running. Oh, fuck the power! Fuck you, Strasky! The machines killed Carl. Oh, shit. All right, calm down. It'll be okay. Can you get back to Theta? Yeah, I think so. I'll head for the shuttle, the Aux. Good luck, Amy. Rooting for you. Nire ez zaitu sogarrak igatzen, energian zeo ze inberdeu eta anezkara jongo gala laguntzailearen gana.
anezka da lanzadera. Lantzaderara joan behar dela laguntzailearekin hori da. Gida begiratu dut. Ez dañu, eskerrik asko. Eskerrik asko, baten bat egin behartzun. Ezin dugu atxalde osoa estena hontan pasa. Beraz, bota. Bai, lantzaderana anezkana hasieratik banekin, baina ez dakit oso ondo nolakoa izan behar duen, ze aurkitu behar dan, bueltaka nabil, da ez dut zer garbi ikusi. Orduan, ba, hola, abez. Ez dañu zure zein gauda. Ze ikusi zuki da. Botoia sakatu behar da artaburuarekin. Botoia? Baina ze botoi? Lehen sakatu etena? Lehen sakatu eten botoia? Bagan egin botoi bat egon behartzuela. Haietako bat. Nik botoi bakarra ikusiet, sakatu ez behin baino jotan, artaburu gabe, artaburuakin. 2 botoi daude gutxienez. Ara? Igual ni enaiz situatzen leku hostia hontan, horrek bere eragin jauke ez. Agian ez dituzut denak zapaldu. Ba, seguru asko ala izango. Ez da normala. Zenbat buelta eman ditut ja. Oso gogorra, gaurko pasarte hau. Hor, buelta osoa eman diogu ni. Baina hemen botoi bat bilatu beharko dugu. Eske hemen ibile naiz. Ez da, bitu botoirik. Final lap! Joder, eske... Ara. Ke ba? Ez da, botoirik. Etortzean ematzen musika sartzea. Hemen ingo botoirik ez da ikusi. Jode. Hemen? Tutxetik zaila situatzen baina atzera dela uste dut. Botoiaren ateak kartela du gainean. Kartel hau. Buelta osoa eman ostera aurrera. Bai, tutxetik oso zaila situatzea. Baina... kartel bat dau. Epsilon B. Ez bueltaka, baina... Oso botoi batean batean ikusiko. Ez dakit hau dan. Hor gaine egon naiz lehen. Dios! Etzan hori, ezta? Honak ez du botoirik. Hora dugu este kartela, baina botoirik ez da hon nik dakitela.
Y B ezkerraldean duzula aurrera. Venga. Oso ondo. Norbait. Olako... Bale, guain ze, ezker eskubi. Hor beste Y B bat dau. Hori ezkerretan utzita aurre ingo ez berriz. Aurrean joa. Hori bai. Aurrean joa, pixka ezkerralde egin dut, baina ala inbertzan aurrera segitzeko. Aurrean utzi deu. Bazen aurrea. Bale, oain. Hemen hau dau, eta ezkerre eskubi aukeratu behar dela esango nuke. Ezkerretan joan naiz. Horain ez nago ziur nondi joan zare, baina hemendik uste dut. Hemen botoia. Ara! Hornei lehen eman dira, Monigotetan guzti. Beste batekin nahaztuko nu, botoia baina hori. Ona, ekipo! Eskerrik asko. Thanks, little guy. Mil esker, txiki. Ateak eta edukontziak irikitzeko lehenik horiekin elkarrera egin behar duzu eta RS-erekin bota. RS... Right switch, izango ez? Right... Eskubiko joystickakin. Bale. Hurbildu omnitula. Baimendutako sarbidea. Hostia, badenun garaia. Let's hope the shuttle still works. Espero ezagun ezkek oraindik funtzionatzen. Berriz ilupetan gaude. Aupa. Where did I get a flashlight? Nondik atera du linterna bat? Vale, guain linterna aukeu. Venga. Right stick. Hori da, right switch. Switches. Nintendo Switch ez. Right stick. Oin arte, hartaburu deika eta botoia topa ondoren mil esker txiki. Baina, ez dut nik esan, Beak esan du, Hokuk jarri hona irakurri besteik ez dut. Strasky, come in, Theta. What? I can't. Where are you now? Strasky, I'm at the shuttle, but it's not looking good. The lights flicker like mad. I think the power regulator is broken. I have to fix it. I don't want to get stranded halfway to Theta. What was that? I can't hear you. Don't worry, I'll fix it. Somehow. Hortik bidea dago. Ea ba. Jesus Christ! What the hell? Jesus Christ! Energia gutxiegi. Vale, hemendik ezin da joan, energia falta. Hortik bidea dago. Ufa. Vale, asuntua serio jartzen nahi dago, Txantxak amaitzen ari dira. Gorde indu jokuak, movida datorra baina. Jesus Christ. Atzamarra egozein lekutan sartzu zion monek, bai.
uretako pasartea, etzan bate terrorifikoa. Hemen ja, beste tentsio puntxu bat. Hostia, hau alda Amy. Hey, are you... Don't hurt me! Can I help? It won't let me die. Nothing is allowed to die. Me cago en Dios. What happened? An accident. Fixing the power. Amy, da I was ezta? going to Theta. Amy, da ezta? Anything I can do? If you see Masters of Holland, tell them I need help. Okay? Amy needs help. Hostia, hau pixkat gorra, Gaxua. Ume txikiek bezala eta gero atera ezin. Atzamarra sartuta. Sakatu LB, objektu bat irentzen ari zenean, ura jaurtitzeko. Left. Objektua biratu dezakezu. Hauek erabili. Kontrolak eakusten nahi zait, a esas alturas. Ez que baina arte teklabo eta xagoak enibili naiz, eta bain mandua pasau naiz, eta Ni manderoa naiz, bakizu kontrolea eta manderoa naiz. Beharren nabil. Beste lasaitasun batekin, beste soltura batekin, konfiantza. Vale, hortik izan da jol. Oso, estenak gorra ikusi du. Bai lingoa. Shit, are you okay? Are you okay? I don't know. I want to go home. Hostia. Oh, fuck. Oh, izorratu. Oh, fuck, hori gaizki da. Oh, izorratu ez. Akabo indeu, bai. Gaxua, akabo indeu. Nola zan? Oh, izorratu. No? Abendio. Aneskak, Y-B, hornidurak egonkorrak. Oinarrizko sistemak, elikatuak. Pistak, elikatuak. Vale. Ba, oso ondo. Zorionak. Joder, rinda, Ze pasatzen makina zarra bakin? Igual berriz konektau ikete deskonektau duten hori? Ez dut uste. Bai. Bai. Ez du matan. Ez da konpontzegi hau. Hostia, hau zoze buskatzeko. Tipa hil eta gainera izorratu esan. Bai. Euskat itxusi izan da. Zintunean arazo bat izan da, baina... Linterna bat zen. Gorra kontua, Asunto gorra. Vale, guain... Lehengo lekura goaz, eta pentsatze bat nobedade ematen goala. Bai, izorratu ba. Kakaza... kakazarra, holako zerre jarri hartu dugu. Fuck, esan duta.
Hori lehen entzun deu. Hemen... Hendik etorrin gea, eta... Lehen... Entxot, igual honea sartu zeikela, baina ez hori... Txita hau. Eta guain... Akaso guain... Bai. Energia aktibatuta, eta... Baina... Epa. Shuttle link... Location... Vale, hona ezin deu sartu, tuntan... Berrezarri deu, planta hau. Ez dakit berriz gora jun. Berriz arontz jun. Arontz izango, agoraz izango. Energia gehiagi xautzen ari zen. Greta pozik egongo da. Eskotren hartu. Aitu, hemen oin ja... Zitxura dugu asuntoak oitek izan da. Uste berriz eman digala. Esango nuke. Energiakin berpiztu altzea, Amy, ez. Ba, ez. Ba, non ez dakit nik zeinik badaun. Eta bain ze, eta xio, nundik? Euskotren, mutil! Bai, fijo, euskotren! Zait iruditu sartzei zehonik, ez kontura hau bintzat. Baina zuek ala badio zue, ala izangoa. Ahí va la hostia. Bye bye. Arrazoi zenuen beste behin ere. Bueno, gerturatu monitol zila. Shuttle J6 activated. Standing by. Eseri gea. Gozo. Tamen martxan jarri berkoa. Guazen. Igarotzen mapa. Zamudiora. Igarotzen mapa. A unitatea. B unitatea, hemen zaude. Lambda, Delta, Zeta eta Omikron. Vale. Planta termikoa eta industriala. Sakonera, 89 metro. Epipe. Pertsonala, 8. Ja, hasi geha logurekin. Zer du da? Behatzik. Geha loguretuta. Eta sio sudupe gaztea. Dios! Hau fundamentua. Zeratea zuen, noa jongo geha. B unitatea hemen zaude. A unitatea... Ez dakit hau unitatean jagango ginean. Errorea, destino ez da gara hilgarri, arazo teknikoengatik. Saiatu beste destino batekin. Oso ondo. Ba, lambdara, jongo geha, gozo. Non baitetik hasi behar da. Hartu. Welcome to Pathos 2, your expressway to the stars. What started as a thermal mining operation in the 60s has now become home to the Omega Space Gun, the world's most affordable way to launch satellites and deep space probes. Our unique Atlantic Ocean location
allows for this gigantic coil gun, running longer than a marathon, to safely launch projectiles without risk of damaging the payload with risky combustion. The station has multiple sites and has a diverse staff of engineers and scientists. Together, they are able to produce, assemble, and launch the world's most sophisticated spacecrafts. In addition to our principal operation, Pathos 2 is also the home for multiple research projects within the marine sciences, including hydroculture, turbulence, and deep-sea construction. We are now leaving Upsilon for Lambda. Lambda is Pathos 2's shipping dock and transportation hub. There, you will be able to find shuttle trains leading to all the other parts of the station. Asuntuak Half-Life puntua dauke. Eta baina hau raroa, ez dakigu fondo. Beste istripu bat, Simonen buru ba. Hostia. Simon. Bueno, leku berdinen esnatu gara behintzat. Bada, aurrerapen bat hori, Simonen bizitzan. Trena, signalizen tren estena bat bizi izan gendun. Larrialdizko balaztak aktibatzen. Jak! Hemendik segoaz. Asuntoa hemen, Half-Life puntu bat daukela historik, baina Half-Lifeen garbi dauz zertan nahi gehan, zeate gau deno. Hemen, nolatan iritsi geha mundu honta. Simon, are you there? Bai. Catherine, is that you? I was on my way, but then the shuttle train, it fucking crashed. Are you alright? The system says the section is sealed for suspected hull breach. No, I'm not alright. What the hell happened to the world? Why are we underwater? Wow, you're really out of place, aren't you? Look, don't worry about that right now. I realize you're confused, but you're so close to Lambda. If you just keep going. How close? Can I walk there? Yeah, but the tunnel is locked off to protect the overall structure from collapsing. What you need to find is your section's maintenance hatch. It'll lead outside. Maintenance hatch. No problem. What is that? What's going on out there? I gotta go. See you soon, Simon. Laster arte, Simon. Erabat... Catherine? Catherine? You okay? You okay? Vale, Catherineak Simon nunbait ezautzeu. Eta... Bueno, ez dakit ezautzeu no ez. Irudipen hori eman didan igualez. Esan dio, Simon, erabat lekuzkan pozaude ez da? Ze, karo, Simon abeltze jo, zer da udana, zetiago de Urazpin, ze pasatzea... Catherineak esan dio. Simon. Simon, erabat lekuzkan pozaude. Bai, oso. Simon... Planteatzen de la fiesta... Baina ura sartzea. Eta? Baina etorri geha ura sartzea. Bestaldea berriz zer? Eta zitalko falta? Zer pasatzea hor? Ematen ditut, buelta tontok ni bentzak joko honetan, Aurra jun bertzan da, nahi berri izatzea. Ez deula asmatzen.
Oain berriz hotza, bi jertzen eusken. Bi kendu ditut, bat jantzik, da oain bigarren jazten joa berriz. Leio irikita baleo bezala, eta ez, eta. Baina, oso inez. Egurriara sartu zait, eta. Lo asko egiteko premi, izaten nik urte sasoi honetan. Udan gutxigo, eta oain gehi. Hartzako zela. Eta... Aizue. Berriz ataskau naizela. Normalan dago. Larrialdietako irtera bat zegoela iruditu zait tunel erdian. Ostia, hemen dago argi gorrikin da atasiok ikusirez, Eskerrik asko norbait. Baina tak norbait kontuatu. Norbait, Norbait, trademark. Vale, berriz urazpin. Oso ondo. Zorionak, Simon. Berriz kakan murgildu gea. Hau irik egun norbaitek, eskerrik asko. Ez norbait trademark. Batek, zonei. Amez gaiztoa. Berriz hemen gaude. Uretan berriz. I can find Lambda, right? I mean, really, how big can this ocean be? Vale, guain. Bixikorra goile behar dut eta nondik nabilen ondo ikusi. Hor eskubita bado zerbait, nik ezkerreko bidea hartuko beti ezela. Ezkerretik inguratuko dudana, eta gero jongo gea... Edo? Zer da, leheneko leku iguala da? Leheneko leku exactamente iguala da, zer? Oez. Ezin du izan, ze trenen bidetxo gain dau. Irunda 30 metro. Hemen bideo bat aurkitu dut, eta han nik uste terreno pixkat utzi deula, esploratu gabe. Alde hartan, beraz, bueltatu gaitezke gero. Linternak ez du zerritan. Beno, zer? Lortu dugu? Ekaitza. Bai, ez dakit... Bueltatu intzean oain, denbora bat ikusi gabe onda gero, pentsatzet. Eta... Bai, lortu dugu, Ez dakit uretako aurreko pasartan gehatu zean, hola, baina, bueno... Lortu dugu sartzea... Balako... Metro geltokimuko baten... Metro nibili gea... Euskotrenen... Kasu honetan. Lortu du uretatik gertetzea eta baina ureta itzuli gea. Handik metron istripua izan dugu eta gero berriz uretatea gea. Eta momentuz hola dago asuntua. Amy
akau indegu egia esan. Amy makina batea... Bat, ozera berrez. Amy makina batea konektauta zeon. Amy balendik ahotsez eta berekin itzein dut telefono zuztete, bueno, aurreko saioan itzein gendun. No. Eta... Erorte... Txikituko zaitut. Ez dut uste. Otoitz egizu... Ilargi. Eta... Momentu zela gaitzu, no? Imi ikusi dugu eta Imi zen... Makina batea modu raro baten konektauta eta horre bakaizki. Eta... Atein ditugu makinan konexio horiek eta hilin da. Hori oso txarra izan da. Estena hori gorra izan da. Zit batek grazikin, egia esan. Iepa. Omnitool. Errorea. Cortex txipa behar da. Vale. Txip hori lortuta hau aktibatzeuko nuke IES kapsula hau edo. Bai, gorra izan da bere pasartia, bai. Ez da bate politia izan. Piskat azkenen gure kulpatik hilda baina. Gure oso ondo horetze hon. Ez dakit favore bat ezote junin akaso. Baina, bueno, hau kakatu dut oso gorra izan da. Egi etzai bate guztu. Bildurezko joku bat zala uste nun da ez nea herritekoa. Ba... Ea zer erkutza duen hemendik. Ea zerbait aurkitza duen hemen. Ikuste baiet. Zoze behar du. Horako ibilbidea inda gero. Zoze behar du. Iepa! Oh, come on. You open everything else. Is it a security clearance thing? Joder, no jodas. Benetan? Tío. Hostia, guretako pasarte gehitxo ez ote dian, Nei, Signalis, Soma, estilo ontako joku gustatzea izkit, eta pelikulak bai. Ez dakizunen oso ondo ze pasatzen nahi dan, nik hori disfruta bitat, erra hiltzen. Normalen ez beti gaina. Eta... Piskanaka deskurritzen jotezea, teoria diferente egitea gero... Nahi rollitu hori gustatzen zait. Baina ez beti. Urrengo jokua... This must be Lambda, where Catherine is. Ak! El gigante de hierro prestatu duzu deskargatzeko. Vale, hori iganden aipatu zenuen. Ne harriteko pelikula bat zen, ezta? Ba, ez da dira, baina prestateko. Bai, ikusi behar. Bale, izaten egin itzana. Hostia! Zein dut? Hostia. Lehengo lekura bultau naiz. Hori indet. Ez.
Bueno. Berriz lehorren gaude lagunok. Gafote egula. Esaten nintzen aurrengo jokua. Ez dakizin jokatukoeten, zuzenekotan, baina pixkate ulertzeana, nahiko nuke. Pixkatola ulerterrazagoa. Prestauta auket, Ocarina of Time prestauta auket egia zen. Enbula horrekin da zuzeneko egiteko. Kriston hilarrekin batea prestatu du, kriston pantalla guapoakin nola izkinen logoakin, da. Tasio zupen logo eta guzti, nola pantalla karratua dan. Bueno, karratu ere ez, baina baizuen lau biderriru dan pantalla. Oso elegante neuken, baina zen bueno. Bai, oso elegante. Joko aspergarriak diozu. Bai, hoi da. Bizkat bakizula zertaz joan historia eta... Catherine? Catherine? Ixo! Ez behiratu. Bueno, Catherine ez da bere honenen, Catherine ez da bere sasoirik honenen, emate honez. Bauzotze. Hala! Are you okay? Because I could use some help. Catherine! Bueno, ze pasau da? Bueno, hosti bat jasoetela, hori bai. Baina, a ber... Zer deu? Azerre, senyora. A ber, Catherine, ze pasatzea? Makortu. Bazpare. Hostia... A ver, zer dago? Ate txiko dugu, zetarko nolko izate zen. Eta guain Simon pixkate barkua ezela dabil. Mozkortu intzaigu Simon. Rastori nenu. Super Nintendo. Beitu zema Super Nintendo. A ver. Ze pasatzea txonto? Bueno. Hemen daukegu ezea. Omnitula konektatu operatzeko. Lambda Terminal 27 activated. Oh, you found an Omni tool. Very handy. Nundo, Catherine? Catherine, nuntzo de zertzea? A ver, bain ze. Ezin da omnitola hartu? There you are, upright and everything. Catherine! No, not you too. I was really hoping you were human. Oh. Don't let the circuitry fool you. I was human once. Can't take it anymore. Everything's fucked. I give up. There's nothing left. Calm down, it's not the end of the world. You sure? It sure as hell looks like it. For all I know, there's no one left except for me. What do you mean? I'm right here. Don't take this the wrong way, but I meant any humans left except for me. Have you looked at yourself lately? You're a walking, talking diving suit with some electronics slapped on for good measure. I don't... You don't want to think about it? We'll start thinking about it. I don't want to do this anymore. I don't want to be this. I want out. Before you do anything hasty, could you help me with something? What? I was trying to find out what happened with my project when that brute knocked me to the ground. Your project? How could anything possibly matter when you know you're a stupid robot in a stupid dead world? Okay, focus.
I need you to fix me so I can get back to work. Then you can sulk as much as you want. You gotta be kidding, right? I think I have a better chance of building myself a time machine than of putting you back together. Alright, time for plan B. What's plan B? Oh, the Omnitool. The tool you inserted into the terminal. Oh, yeah, the door opener. Yeah, you can pull my Cortex chip and put it into the Omnitool. What's a Cortex chip? It'll be obvious. I'll eject it for you. Just grab the chip and slide it into the Omnitool. Come on, I need you to do this one thing for me. Yeah, alright. Thanks. Should be easy enough. Just pick up the chip and slide it into the Omnitool. Why does a robot chip fit a door opener? It's standardized connect. Catherine? Alright, let's give this a try. Nik uste hau asunto txarra izango gala. Gabon, TFE, zemuzga beste aterako sarbide emango dizu. Bai, han... Custom Cortex chip. Cortex chipa bertzula jarri diguelen bai. Have a nice day. Just pretty much anything will fit. Oh, this feels weird. I'm in the Omnitool? Thanks. So, what's the project about? My project? Oh, well, I saved all the people on the station as brain scans and put them into an artificial world. We were gonna launch it into space to save it from, well, all of this. Are you telling me that you were going to launch a computer world filled with people into space? Yes. It was just a pet project at first, but it got really serious after the comet took out the surface. Then suddenly it became very important, and it was officially named the Ark. That's appropriate. How far did you get? I don't know, that version of me that I am. It came from a scan I did pretty early on. The living Catherine could very well have finished the project and launched it. I guess she could even still be alive. Weird thought. So the talking robots, are they also scans you did? They could be, but I doubt it. I'd expect much more sense if that was the case. All right, finally. What's happening? I managed to restore some data from the backup server. This should tell us everything we need. Oh. Could you do me a favor and run into the other room and have a look? I don't seem to be able to view the files in this condition. I need to know that the Ark is safe. Sure, Kath. Thanks. I'll unlock the door for you. What was it you said before? You're from Toronto? Yeah, I just went in for a brain scan and suddenly here I am. That doesn't make any sense. Why would anyone bring a scan from Toronto? You think that's strange? What if I tell you it was back in 2015? Whoa. Are you from Toronto? Toronto. Sí? Sí, hostia, pasatzea, launok. Check the computer in the other room. Loco, eh? Are you from the past? Etorkizunera junginan, ez? Nola bait. You say something? Sorry, still trying to figure out how you got here. Keep at it. I'd really like to know who thought sending a Canadian to the bottom of the sea was a good idea. Toronto. Eromena, Eromena launok. Eromena armainetan. What happened before? That creature was strangely overbearing. Yeah, it basically exploded with electromagnetism. It's bad. Confusing at least. Gives the senses a good punch. Toronto.
Bueno, lagunok. Me cago en Dio, Simon, I think it's back. Be careful. Don't know if you can take another hit. Bale, lehen kolpea eman diten izaki hori bueltan da, irudienez. Burutsa joko hontan ezin da... Ez ba, hau What Resident happened Evil to the bat balitz. tower and the dock and the welcome center? What tower? What are you talking about? This place is in ruins. All the cameras show static. It's so strange. Bai, leku hau ez da oso ondo. Catherine, leku hau ez da oso ondo. Esate dizuet, Resident Evil bat balitz inventarioa betetzen ahituko ginen, hau hartu bestea eta hemen ezin da ezer gorde, hona ikusteko eta pixkatu Walking Simulatorra azken finean. Catherine? What? Nothing. Never mind. Utzi ez irakurtzen, Catherine. Sos. Chris. Gau osoan esna egon naiz. Lo egitea denbora galtzea iruditzen zitzaidan. Telebista piztuta daukat. Albistegiak kometaren etorreraz hitz egiten ari dira. Urtezarreko atzerako kontua balitz bezala. Badaki zentzugabea dela hemen nirekin egotea desiratzea. Norbaitek bizirik irauteko aukerarik badu, zuek zarete olatuen azpian zaudetenak. Espero dut jarraitzea, bizitzak merezi du bizitzea. Badirudi, dena galtzera joateko zorian dagoela. Beno, hobe duzu bidali sakatu uinak harrapatu aurretik. Arra nago zutaz, aita. Bale, gauza asko dira zalantzagarrik testu hontan, baina bat garbi dago gaizki dagoela. Eta hori bintzat apuntatu ingot. Badirudi, dena galtzera joateko zorian dagoela. Hori gaizki dago. Jarriko dugu beto. Es que kometa ba... There's really no way around this. A freaking comet killed the planet. Afraid so. You were all stranded down here. And we were the lucky ones. Ah! Osa, lur planetan gaude, eta lur planeta... Bale, hauek etzian jun. Hauek hemen geuzian abandonauta lur planetan, eta nonbait ba, igual bestek etzian ondo atera, lur planetatik iesin zuenak, ez? Hori ulertu nik. Eta... Berez, ba, suntxitu ingo zulakon, baina hemen bizira una ahal izan zuen azkenen. Bueno, bizira hori da. Vale, emergency life support, vale. Eta hori guazen honen. Ba, asko zobetu moldatzen aizeakin, Mandokin asko zobetu moldatzen aiz. Zer du, nik ja laizter bukatze aldea, behatziter didea, gozetuta nago, afarie prestau gabe dauket, hau oso larria da. Egoera muturrekoa da, lagunok. Hemen egon geha. Hemen hasieran egon geha. Eta hemen ebai beraz. Just check the computer. Yes, look for anything about the Ark. Vale, honea torri hor genuen.
Iritzi inkesta. Gaitzetsi. Are you excited about the Ark? Ostia, gaitzetsi gelditu hori gaizki dago, What are your thoughts? Gaitzetsi ez. What are your thoughts on the Ark project? Entzun izango ez? The idea is just Gaitzetsi bentsat ez. Entzun, horrekoat. Eta honekin, lagunok, agur esango dugu gorko zuzeneko. Ja, neke puntxo duket, gozeare bai, eta bitu, hemen txautzeko dugu, gorde ingo dugu gozo, gorde eta irten, eta hemendik jarraituko dugu. Ziurtu da menuen iter nahi duzula? Bai, ziur nau. Menura... Epa! Ez. Iruzeit pantalla difentea zela, baina... Irten... Ziur irten nahi duzula? Bai! Irten gara, eta amaitu da lagunok. Oain... Kaixo! Eta gaur, lagunok, zein gutxi TFE, baina behandu iritsizea, nik inditut... 2 ordu, Bi ordu ez, baina ia 2 ordu. Zango nuke, ez batzen noiz hasi nahi zen. Baina, holaxe, lagunok. Bai, nekea, gozea, Pasarte gorra paso biteu, oan ja momentu honen genden, eta honi hobeto izatea, 2 ordu galduta. Bai, galduta bilin naiz pixkat. Baina, bueno, asmatu du bidea. Ez da zaila berez, eta tontakeri bat zan, baina... Botoi bat baina gehiago zeren, da nik uste non demozien botoi iguala zala, orduan zerbait hor liago naiz hasierako uretako estena hortan. Baina, bueno, gero ja, ondo jarraitu dugu. Eta ondo jarraituko dugu, ez da, joko ez da zaila, gehiago da, bueno, hori, ulertzeko ez, pasatzea, guen dioz, deskolokantea jokua ez, baina konpainia honean, hori da. Eta, etzan ondo ikusten. Eta bixe, esate izuetu, bueno. Ez dira pasarte ikonenak izan gaurkok. Momentu pixkat eskasa pasa ditu hor. Ataskautatola, baina aurre egin dugu, eta bueno, Katherin horrekin izketan nahi geha, eta pixkatek gehiago argitzen nahi da, ze pasatu dan. Nunbait planeta zuntxitua izan zen. Ez dakiguna da, 2015 zion Toronton zion gure Simon, lasai asko ez, istripua izan zuen, burmuina, ez dakize, baina, beste klinikarra hortan gendela, pum, eta etorkizunea hain deus salto, nonbait. Edo hori da Simonek pentsatzen, bintzat. Eta etorkizun hortan, lur planeta zuntxitzea etorri izan kometa bat, gizaki batzuk alde intzuen espaziontzio baten edo dalakon, eta beste batzuk lur planetan gauzean. Eta horiek bizira honintzuen batzuk bintzat. Bueno, bizira, ikusten ze kusida da honor. Gauza raro gertaudia, baina, hor dejo asuntoa, pixkanaka historia argitu ingoa. Nik uste, hasiaren uste nuen historia igual loko geuko zala eta interpretazioekin daula, baina nik oain iruipen auket, esperantza auket argitzen jongo gala pixkat historia. Baina, ikusiko dugu, lagunok. Eta, beste gabe, balda norbait oldarraldirako, ezta. Ez dut uste, epa. Eta, en fin, holaxe, lagunok, jarraituko daula, eta beste gabe, baskarrik asko gaur horri zantzaten da noi, estainu, TFE, ilargi, ekaitzan norbait, estainu zendet, Jon Liz etorria baita, eta beste gabe, baskarrik asko, zuzeneko neotetik, eta jarraituko daula, urren arte, agur, Ider gorro ez datesan, hor dago, azkenera arte, eskerrik asko horri izateatik, eta beste gabe, jarraituko daula, urrengo baten, eta ondo izan lagunok.
Laster arte. Yep. Hortxe.